abioiak eta zehatzen zian nion, etxezuten, kanpana jotzen zituzten, urruti zian nion, banaka, tan, mantzo, tan, da, hola etxezuten. Eta inguratzen zian nion, azte zian, tintan. Da, en ginen refugio bat, etxe onduen, refugio, eber. Horakin, zulo baten da haintze sartzen ginen. Azte zanien zirenies joten, baintze. Refugio, para nada, refugio, baina. Etorri ziren abioiek, ez da, lauero, bostero, dana, da guzeko lukuzi bez abioi, umie ginen da. Da, hasi ziren horan bombak, botatak. Durugun bebotara bizan bombak, de Gernikan. Bombak goitxu bera, da ni azpizak. Osa, duneko bombardak eta. Da, ondo gogoratzen ez ganera. Nik hiru urte neukesan. Baina itxurie, ba, ez da, ipanei gain jasora gogorra izaten da hori, ba, buruen dekotu. Argi dekotu. Ez nik askuen da, ama etorri, duren gora joen, da ez nik egon dut. Dene, jenti, dinue, bidur txarra dauela, ba, erregularre barato, zeo zer aeroplanuko, den zei da aeroplanuak. Beratzeik inguruen, buelti egin. Dokei edan eta egizan, Andre Maizako harrapua egin. Bai, da, hainbat, ez da izen bat izien, be. Gezin estazio atako egin, ferrokarrilea. Eta, kein moltsu batzuk eta kasak, kanposanturen za koseko bilurreaz, jenti haineketan, da kasak ametrailetan, ta, hori nego ikusi da betean. Astelena izen zen, da jente asko Gerniken, jente asko Gerniken. Hande plazara joateko. Pues Gerniken plaza handi zaitxe zen orduan, astelenetan, oin bebai, beha orduan handi zaba. Da, zerak, handrak, ilge, daztoak etzabakarrik. Guri jauziakun 8 metrora bombia, armia bota ba, gure egon zen pinuari erramak endute dana jauziako ganera, belarrile, eutze, eusbe, da antxe, laulagun egon gine azpizien, da, jo, nio. Hene handik pasetazkin abioiek, hene, urre urretik. Da, gu baino apurtzuet, berau, argola azpizien onziene, badebile bat, da, 8 zienan. 8. Da, handik arbolazpilik esatezkoen. Ubiek ezin zirkinik egon geldik, egoa entxepio. Geldi bardatxuan azpilen, hori xedekot gogoan. Etorte ziren behatzi, joate ziren. Beste behatzi etorri, joan. Bota. Adan, adakan egarra ez, errezetan, bueno, zan, gabera gaututo, ja. Bai, gaututu, ja, kabezan nien, ja, Gernike zuten osan da. Gero terren du nien, aizen za kuadruen. Zututa erre guztitze. Negarra, zarata, ikusi zuen nire familia, ikusi zuen nire nebak, nire iztek, dana negarra esan.